Zeinide maiteok, Ibarra Angeluko Eliza honetan zauzen guztiok, zeuen etxeetatik ikusten gaituzuen guztio bebai. Azkeneko domeketan, evangelioak parabola antzeko batzuk aurkezten deuzku, ezta? Gogoratzen badozue, pasadan domekan, zelan gizon batek bere soloan, hasiona ereiten dau, eta areri batek badakar hasitxarra, eta zelan hasiona eta hasitxarra batera dauzela, gaurkoan berriz, aurkitzen dugu, zelan gizon batek altxor bat aurkitzen dau solo baten, eta zelan bere gauza guztiak saltzen ditu solo hori erosteko eta horrela altxorragaz geratzeko, ezta? Askotan, gehienetan, parabola hau ulertzerakoan eta azaldutzerakoan, pentsatu izan dugu altxorra jauna dela. Eta orduan, esan dugu, kristau bizitza, dana saltzen datza, kristau bizitzan dana zeure bizitzatik kendu behar dozu, altxor hori hartzeko, ezta? Eskuratzeko. Eta orduan, hori alan bada, orduan kristau bizitza benetan latza dugu, ezta? Ze kristau bizitzaren sama guztia geugan dago. Guk saldu behar dugu dana, guk bilatu behar dugu jangoikoa, guk egin behar dugu dana, eta jangoikoa hor dago, altxorra, dan jangoikori hor dago, guri itxoiten, ezta? Baina hori elan bada, orduan, evangelioak jaunari buruz agertzen deuzkun irudia ez dator bat honegaz. Ze evangelioan beti esate deuzkue, eta alan Jesusek bere bizitza alan emonean, bera dala gure alde gauza guztiak egiten dituena. Gaurko parabola hau beste era batera ulertu behar dugu. Altxorra ez da jangoikoa. Altxorra gu gara. Eta jangoikoak eta Jesusek dana egiten dau eta dana saltzen dau eta bere bizia emoten dau gu garan altxorra hori beragan eskuratzeko. Eta horrela ikusten badugu, kristau bizitza argitasunez eta alaitasunez bihurtzen da. Ja ez da gugan daroagun sama bat. Kristau bizitza orduan, jangoikoak gure alde egiten dituanak baino da, ez da? Horrela ikusten badugu, kristau bizitza ez datza guk zer egiten dugunetan. Hori be askotan pentsatu izan dugu, ezta? Ni nire kristau bizitzan hau egin behar dut, eta beste hau egin behar dut, eta horrela jokatu behar dut, eta eleizara etorri behar naz, eta hau, eta hau, eta hau, eta hau egin behar dut. Hori pentsatu izan dugu dala kristau bizitza. Baina kristau bizitza ez da guk zer egiten dugun. Benetako kristau bizitza da, jangoikoak gure alde egin dituanak eta egiten dituanak onartu. Maitatuak garenean, era batera jokatzen dugu. Maitatuak garenean, maitalearen alde jokatzen dugu. Maitasuna da mugitzen gaituen gauza bakarra. Kristau bizitza, jangoikoaren maitasunan agertzea da, aurkitzea da. Aldatu daiguzan gure jokaerak, baina ez altxor hori bilatzeko edo aurkitzeko. Aldatu daiguzan gure jokaerak, jangoikoak, dana eman dauela, gu garan altxor hori irabazteko. Gure bizitzak, gure kristau bizitzak, hori hausnartuz, onartuz eta eskertuz bizi daiguzala.
Ez daigun bizi, Jaungoikoaren alde zer egin behar dugun pentsaten, berak gure alde egin dituanak eskertuz baino.